zer esan nahi du zaman horrek irakasle? Garaiko bikaina, garaiko ederra, garaiko bakarra esan nahi du. Ez izen hori bere irakasle batek jarri zion, garai hartan, ustez 1800 eta 90ko hamarkadan, 92 edo 93 aldera, 1800 eta 76an jaio zen, bide batez hori da iparezan. Eta nur zerrizkan? Bitlis probintziako izan barrutiko nur zerrizkan jaio zen. 8-9 urterekin hasi zen ikasten. Eta joaten zen, madratza bakoitzean aste batzuk edo hilabete batzuk baino ez zituen egiten. Gehien egin zuena 3 hilabete izan zen. Bitxia da, zergatik ezen gehiago geratzen? Hantzen ninduan ni, adimena eta memoria mailari gorenean pertsona beragan hain gutxitan elkartzen direnez, horregatik eman zaion, beri zaman zizenen. 90 liburu buruz ikasi zituela, zuk zeuk ere aipatzen duzu hori elkarrizketa batean. Eta 90 liburuak hormari begira errepikatzen zituela. Aregiago, berarekin bizi zen, gobernadorea, gelara sartzean ordenaren bateko kidea zela eta hango otoitzak errezitatzen ari zela pentsatu zuela, ezta? 90 liburu horiek buruz ikasten